Atxukaletik Bilboraino zioen itoitz talde mitikoaren kantuak. Eta hementxe gaude gu ere, Bilbo zaharrean. Beti izaten da itzakiarik Nerbio ibai bazerreko lagunei bisita egiteko. Baina gaur, urtemuga berezi batek erakarri gaitu. Euskal musikaren tenplu deritzoten kafe antzokiaren 20. urtemugak alajaina. Ez badira azten, hiriak luzatzen. Bai, Bilboan jende guztia ezagutzen du. Bai, ezagutzen dut, orain dela gutxi egon da Gatiburen kontzertua, eta bai urteurren aspatzea. Bai, ezagutzen dut. Bai, kontzertuak ikusten dut. Ni batez ere ezagutu dut ere bai Euskaltegiarekin, Garbira Arestirekin naiz astero. Batzutan egon naiz, bai, kontzerturen batean edo. Ezagutzen dut, aintzinean urtetan ginela handik lagunak azetan, eta orain, orain lobari toketan jako zera, eta, badakigu kontzertuak da bizela, eta... Parrandan aspaldina zurtetzen, baina bai, parrandan goten nintzen da. Kontzertu batera, bai. San Bizente Zinema zaharraren tokian eraiki zuten kafe antzokia. Hainbat eta hainbat kontzertu gogoangarri eskaini dizkigun musikaren lubakia. Eta hementxe aurkituko dugu gaur egun haren gidaritza daraman Mikel Urbeltzere. Hasteko eta behin, zorionak Mikel, ze antzokiak 20 urte bete berri ditu, pozik egongo zarete? Bai, oso pozik noski, bai, mila esker. Pentsatzen dut zuentzat garrantzitsua izango dela, ezta kafe antzokiak 20 urte betetzea? Bai, noski, 20 urtetan egindako ibilbideari, azkenian, errekonozimendu bat izaten da, horrelako momentutan, eta garrantzitsua izaten da, atzera begirada bat egitea, labur bea da ere, ez gara oso zaleak, ez? Beti atzea begira, baizik eta etorkizunari, orain egiten dugunari begira, baino bai, polita da horrelakotan, ikustea egindako guztia zer izan denez. Zenbat gera elkarteak sortu zuen kafe antzokia. Antzokiaren aldamenean bertan dagoen parrokiaren eraikina lokatzeko akordioa lortu ondoren. 1985ko abenduaren 15ean inauguratu zuten, eta euskalgintza oso-osoa ospakizun garrantzitsuaren arrimura hurbildu zen. Etzen gutxiagorako, antzokiaren bokazioa, euskararen plaza handia izatea baitzen. Euskararen plaza izateko sortu zen kafe antzokia, baina gerora musikaren plaza ere bihurtu da. Zuek badaukazu halako maitasun harreman bat musikariekin, ez da? Bai, noski urteak daramazkigu, musika lantzen, beste hainbat arlo kultural ere, dantza, antzerkia, bertsoa, baina musika gehia da, garrantzitsua dela, gurean. Eta hainbat musikarirekin da artistekin harreman zuzena daukagu, horietako askok ere gurean grabatu dituzte zuzenekoak, eta aldi oro etortzen dira, diska berriak ere gurean aurkezten dituzte. Asko izan dira kafe antzokian diskoa grabatzeko autua egin dutenak, baina ororen gainetik hauxe aipatu behar genuke, Ruper Ordorika. Oñatiarrak izan ere, 2 diska grabatu baititu bertan. Lehena, Gaur izenekoa 2000. Urtean, eta bestea 2006an, Amarterdietan izenekoa. Eskarmentu handiko beste musikari batek, Iñaki Garitaonaindia Garik ere, bertan grabatu zuen diskoa 2002an, Gari eta Otoitz gure alde izena izan zuena. Zuzenean, hala deitu zion Mikel Urdangarinek 2010ean antzokian grabatu zuen bere zuzenekoari. Zuzeneko izena, zuzeneko diskorako. Irudiok ordea, askoz ere lehenagokoak dira, 1987koak. Aipatu ditzakegu, Benito Lertxundi bat, Ruper Ordorika, Anje Dualde, Mikel Urdangarin, Zea Maiz, ez nuke inoraztu nahi, zerrenda luzea, oso luzea benetan izango litzateke. Gauare erronka egitea, hotzaren testigo, beharrezko zaiotzea, sentimenak sufritu. Bueno, Café Antzoki, primero antes de pisarlo, fue eso que se oía, se oye, se comenta, se dice que
que entre unos cuantos han abierto un local nuevo para actuaciones y tal. Ese revuelo te va como llenando por dentro de ganas de pisar aquello, ¿no? Nolabait, bakizu, izaten zana, kontzertu gehienak etorri ginela ona ikustera, ezta? Eta egun batetik bestera, orain zu izango zara abestuko zuna. Hasi ginenean aurkezpen bira ematen, Bilbo izan zen lehenengo, Bilboko kafeantzokia izan zen lehenengo geldiunea, eta hor eman genuen birako lehenengo kontzertua. Ordu berezia izan zen, zentzu horretan, zen lehenengoa zen. Lehenengoetariko kontzertua PLT-ekin egin genuen. Lehena edo bigarrena ez bada. Gogoratzen dut orduan, guk ere maketa atera berri, oraindik diskorik gabe. Karrera ikisitzean lehioan eta eguen guztiak hemen. Eta kontzertu pilo ikusitxe hemen. Talde bat badeku hemen jo behar du, eta hemen joten badu kamiseta hori jo behar du. Pentsetan genuen ez gendun laino jo, koinikarren talde auki berez, gero heldu zen egun eta rajen ginen, ez gendun bete. Yo la primera vez que lo piso es para tocar, y no para ver a nadie, sino para tocar, ¿no? Con Barricada, aquello se petó de gente, la sensación de los pantalones vaqueros pegados a la pierna, ¿no? de la condensación, porque allí, claro, pues se metían, pues no sé si habríamos metido cerca de 1000 personas en Bilbao. Sí, Barricada, la verdad que Bilbao era una plaza muy fuerte, ¿no? para nosotros. Si se resiste de la cabeza, la rutina de siempre. Estos cerdos quieren cambiar, quién es aquí lo que manda. Ferminekin kolaboratzen, bere 50 urte egin zitunean, joan ginen Zuluakekoak pare bat kantu edo 3 abestera berekin, eta klaro, ordenazioan petauta, dena beteta, eta hor, klaro, gozatzen duzu. Noski, erronka zen, ze beti areto batean o kafeantzokio dena delakoa batean jotzea beti da erronka bat, ez? Eta berezia bai, eta gogotsu bai, talde osoa gogotsu onden, bai. Zentan bi gauzak, ez? Kolumpia sesin horrekin jotzea eta hemen kafeantzokian jotzea, ja bi gauzak ziren, hori, urdurik euden eta hori, baina nik uste ondo juntzala. Bai, beteta egon zen, así que politxo. Guretzako aukera izan zen kristona eta oso politxa. Bilboko jaiek ziren. Oso emozionantea izan zen ikustea aspaldiko partez gure kontzertuetara tortze zen jendea, eta ziurtatzea oraindik hor zeudela gu ikusteko prest, eta zirragarria benetan. Anekdota politia ere badaukat hor kontatzeko. Goiko hemen gauden leku berean, orduan afariak ematen ziren kontzertuak bekaldean egiten ziren bitartean. Eta guk antza salata larregi atara genuen egun horretan eta kexak eduki zituzten. Guk bidoi batzuekaz joaten ginean, gasolina bidoiekin, eta afaritik atera ziranen artean harridura aurpegiako lan esanez nortzuk dira hauek edo. Zuek artista batzuk ja adin batekin ezagutu dituzue, baina beste batzuk azten ikusi dituzue. Zea maiz, berritxarrak. Zea maiz bera, berritxarrak edo oraintxe adibidez belako bat, ez? Ikusi ditugu bere astapenetan, lehenengo alditan holtzara ilotzen, hementxe kafeantzokian, bere lehenengo kontzertu nolabait handiak ematen, ez? Garrantzitsuak, bere disken aurkezpenak, eta oso posik ikusten dugu, 20 urte horietan ikusi ditugu, hainbat talde azten eta beraien erronkak gainditzen eta beraien publikoa biltzen, ez? Kafeantzokiak horretan lagundu badu, guk posik, ez? Beraiek izan dezaten publiko batera, entzuleri batera iristeko modua, kafeantzokiaren bitartez. Bilboko Gran Bia honetan, hiribide nagusian sortu zen Gabriel Aresti euskaltegia.
Hango hainbat irakasleri bururatu zitzaion zenbat gera elkartea sortzea. Euskaltegia Zaragoko ekintzak egiteko asmoz. Eta handik sortu zen ostera, kafe antzokiaren egitasmoa. Oraintxe ezagutuko dugun ondarrutar berezi baten gidaritzapean. Teo Etxaburu. Nolatan okurritu zitzaizuen zuei Bilbon kafe antzokia bezalako leku bat sortzea? Alde batetik egia esan da Bilbon egoera oso jasangaitza zen euskaldun batentzat. Orduan euskara egia esan da Bilbon zen lagun handi batek eta gainera lagun handia izateaz gaina gure ustez ekarpen handienak egin dituena herri honetan esaten zuen. Bueno, euskara Bilbon da Eskoziako Nez Lakuko Daragoia bezala. Kristun arrakasta du Bilbon, Kristun guztiak aipatzen du, garai hartan. Euskara da, garai hartan, sakratua, baina inok ez du ikusi euskara, ez da existitzen. Ia urtebete eman zuten, Abando auzoan alokatutako egoitzari forma egokia emanez. San Bizente zinema zarra guztiz biluztu, eta forma berri bat eman zioten horretarako. 5 solairuko eraikina da horren emaitza, eta bertan daude, taberna, jatetxea, kontzertu aretoa, euskaltegia, bulegoak, irratia, munstro eder bat, Bilboren erdi-erdian. Hilarria en silencio susurra pecado. Gaur egun normaltasunez ikusten dugun kafe antzoki hau, ondo pentsatzen jarrita benetan ez ote da, erokeria handi bat. Bueno, erokeria. Kafe antzokia zen Bilbon apostu bat eta Ilala biziko apostu bat. Hau da, beharrezkoa zen, guztiz beharrezkoa zen kafe antzoki bat. Nahi baldin badugu, bilbotarrak erakarri, nahi badugu enamoratu, nahi badugu euskaren mundura sartu, eta jarri behar da leku baten zentrala dana hirian ere. Ez kotxambre batean, ez antro batean, hori ere, nola ez, gero zabaltzeko. Gauza bat, digno eta bere mailan dagoena. Kafe antzokirik gabe ez litzateke egingo, edo ez behintzat modu berean. Hau da, beste proiektu batzuk egon beharko lirateke kafe antzokiak bete duen funtzioa betetzen. Saldukoak ere zuen ulertu, hain zatituak eta gutxituak egonik, holako proiektua erraldoi bat, herritar soilak egin zezaketenik. Eta gauza bat, txo bat demostratu den duen. Sinisten badugu, nahi duguna egin dezakegu. Sortu orduko, hango eta hemengo sortzaileen gana jo zuen kafe antzokiak. Haiei konplizitatea eta laguntza eskatzeko. 5 izen klabe izan zituzten kontuan. Ez dok 13 taldean ibilitako Jose Angel Irigarai. Garai batean, Mikel Laboa, Xabier Lete eta konpainiarekin euskal kultura hankaz gora jartzen asmatu zuenetako bat. Eta honekin batera, Ruper Ordorika, Bernardo Atxaga eta Joseba Sarrioneliarekin Poch bandan aritua. Iparraldera ere jo zuten laguntza eske. Han, Anje Dualde, Errobi taldeko kide aurkitu zuten. Eko haizearen Rhapsody Blue. Bestetik, Juan Carlos Pérez, itoitzen naiz bakarka karrera aparteko egin zuena ere aholkularien artean izana izan zuten. Nire etzai txikiena erabakiarte. Hauekin batera, bestelako mundu batetik etorritako Josu Zabala, euskarazko punkaren pioneroetako bat. Nora ezean garaian dut motel esaio. Azkenik, irudiotan daukazuen Fermin Etxegoien, kazetari eta idazlea. Nik ikusten dituen han kalean
bueno, zergatik, nire orduko bikotekidea ikasle zelako Gabriel Aresti euskaltegian. Orduan, ezagutu nuen bikotekidearen irakaslea, eta bere bitartez, kuadrilla osoa, eta horrekin nuen topo bat Teorekin, adibidez. Eta Teo garai hartan zer ematen zuen Teo, igarle bat, bizionario bat esaten den moduan. Gogoratzen dut nola Bilboko jaietan egin genuela saio bat eta saioaren bukaeran agertu zaidala tipo bat. Esaten etorri behar nuela ikustera leku bat, ari zirala egiten zerbait. Atzera egin ninduen tipo harek oso gogor zetorrelako eta kasi bultzaka eta orduan ez dakit, enion kasu putarik egin. Enion ezak sinisten eta, bueno, naik esan zidan. Egiozu kasu gizon horrek badu, gizon hori Teo zan. Konbidatu ninduten, ona bilera batera eta kontatu zidaten proiektua, niri iruditzen zitzaidala kontatzen zuten modu hortan gauza megalomano bat. Banekien baita ere, zeukatela egitasmo potolo bat, euskararen ohiko gunetik irtetekoa zena, Bilboko erdigunea konkistatzeko, esaten zuten moduan. Eta sartu nintzenean, geratu nintzen txundituta. Eta erabaki nuen jende hori burutik jota zegoela. Espektatibak gainditu ziren, nik ez dut uste inork espero zuenik olako zerbait bilakatuko zenik, ez? Nahasketa hau, zinema izandako toki zaharra, nolabaiteko art deco surrealista bat tartean dela, eta eszenatoki ederra, eta, bueno, benetan espazio zabalera handi hau, denontzat izan zen biluragarria. Izan ala ez izan, bizi ala hil. Horixe izan da Bilbo hiria euskal kulturarentzat, bai 80. hamarraldian eta bai lehenago ere. Frankismo garaian izan ere, euskara zinez zegoen zulo beltzean, itota. Horretaz asko daki Oskorri taldeko kide izan zen Vicente Martinezek. Honek, Nacho de Felipe, Anton Latxa eta konpainiarekin euskara ziarduen musika talde bat sortu zuen. Noiz, eta euskara oraindik debekuen zerrendan zegoen garaian. 1971 urtean. Zuek Bilbo erdaldun batean hasi zineten kantu gintzan, nolakoa zen garai hartako Bilbo? Frankoren peko Bilbora, clandestinitatea, gauzaek izkutuan eta gero Franko hilosteko Bilbo, hori izan hiri gris bat, hiri gaurko begiradarekin zikin bat agian, bizitza askokoa, movimentu askokoa, jende oso bizikoa eta gauza asko iteko eta ikusteko gogoa zeukan Bilbo ez. Donikilindako aiez ez txoroa, donikilindako aiez ez txoroa, sardina buru baino hobe du koioa. Zuek folk musika egiten hasi zineten eta euskal sustraiei loturiko gainera, nolatan? Ni hasi nintzen jotzen adibidez gitarra John Mayall izeneko bluesman ingles baten diskekin. Azten nintzen jontzetik itaka. Ni segidan kontuatu nintzen, ni blues, bai, handao. Baina ni blues hemen onduan, zer da, Oskorriekin batera, batzutan, bersolariekin elkartzen ginean, edo baita ere gara jartan, Maurizia, trikitilariekin, Maurizia eta Leon, eta jo, nik hor derpendean flipatu nuen, nintzelako Ibar kaletar peto erdalduna, ari ginean bilatzen exotismoa Afrikan eta Ameriketan, eta hemen dugu indigena baino indigenagoak, nolabait esateko ez.
zuek hasi zinetenean lehendabiziko urte haietan Bilbo erdaldun hartan, zenolako harrera izan zuen Oskorrik? Oskorri zan, garai haietan zan, gehien bat inkietude askoko jendearen taldea, ez? Bai euskal kultura, bai beste arlo sozial nolabaiteko batean, eta hori izan daiteke Oskorrik izan zuen garai hartan lehen publikoa, ez? Euskal Herrian euskaraz abesten zuen talde bilbotarra zen zuena, horrek esan nahi du akaso Bilbo etzela uste genuen bezain erdalduna? Gaurko euskal kultura modernoak aurrera baldin badu eta mugak apurtu baldin baitu, bada nolabait euskarak hirietan edo bentsat inguru urbanoetan presentzia duelako eta jende euskaldun asko dagoelako inguru horietan. Barakaldokoa naiz eta daukat paro obrero, horregatik euskaltegira noa ni egunero. Euskaraz bazekiten nire eizabuelak edo, baina ni rollo hontaz orain arte zero. Barakaldoko langabeari ere jarri zenioten ere eserki bat eta euskaldun berriari zuzendua gainera. Bitx hori hiltzen dituzten tiro bakarrarekin, ze kantu horrek badauka halako aldarri bikoitz bat, ezta? Gu euskaldun berria ginean eta euskaldun berria bezala genekien zelanak eta zenbat esfortzua kostatzen zuen euskara bezalako hizkuntza bat bereganatzea, ez? Eta halako batean Banatxo hori gogoratu zitzaion, okurritu zitzaion idea hori, ez? Eta kantu horren lehen idea zen, batipa jekitzen dela, eta makina eskuan duela, hasi dela kantatzen Barakaldokoa naiz eta hortik etorri zen idea hori, eta oso letra polita jarri zion Jon Sarasua. Izak beste mila, animo mutila, esaten dute baina ez da infazila, hau da makila, adizka zelpila, izak beste mila, animo mutila, esaten dute baina ez da infazila. Nolako goratzen duzu, kafe antzokiaren sorrera? Izan zen oso idea polita, ez? Entzutia, bazegoela jende talde bat, pentsatzen ari zana, euskarazko leku bat montatzea Bilbon, ez? Eta, gero demostratu da oso idea polita ona eta interesante izan dela, eta bere historiak demostratu du, ez? Kontzertu areto moduan, nolako da antzokia? Ni hainbat mobidekin, hainbat proiektuekin egon naiz kafe antzokian eta beti harrera oso bero izan da, oso gustora bertako jendea beti oso ondo portatzen da, eta badakizu badala leku bat nun babes pizkat topatu duzun, ez? Anedota bezala kontatu daiteke, Oskorri jo duela kafe antzokia izan baino lehen. Ze kafe antzokia berez, eraikin hori izan edo da, lokala bezala Aldameneko San Vicente parrokiarena. San Vicente zine uste osala, oinela 40 urte. Martxan zegoenean, hor aurkeztu zen, Oskorriren lehen disko luzea, Gabriel Esteri dedikatutakoa. Eta ni Oskorrirekin naiz egon kafe antzokian, baina egon naiz Ruper Ordorikarekin, egon naiz Irutukurekin, egon naiz Ziglaren bandarekin, egon naiz Gutarrakekin, egon naiz Bersoiazarekin, eta beti oso gustora. Oskorrik orain dela oso gutxi, eman du bukatutzat bere ibilbidea. Ze sentimenturekin bukatu duzu? Pena, noski, eta beste alde batetik. Ikusi dugu ze kariñoarekin, ze maitasunarekin hartu gaitun jendeak eman dituen kontzertu guztietan, eta alde batetik posa handia eta festa handia, ez? Euskal Herrian euskaraz, nahi dugu hitz eta jolas, lan eta bizi euskaraz eta hortara goaz. Ada garaian noiz bai dezagun, eta hori galero irabaz. Zabalbideak eta aireak gure hizkuntzak ardezan arnaz. Ada garaia noiz bai dezagun, eta hori galero irabaz. Euskal Herrian euskara, egiterik ez bada, bota dezagun demokrazia zerri askara. Gure harima hiltzen usteko, zain odol galduak ez gara.
esaidazuen nola irtengo naizen plazara. Gure harima hiltzen usteko, zain odol galduak ez gara. Euskal Herri euskalduna, itxabazteko eguna, zientzia ere aurretik behar duguna. Ez aldakizu euskara dela, euskaldun egiten gaituena. Zer Euskal Herri litzake bere, hizkuntza ere galtzen duena. Ez aldakizu euskara dela, euskaldun egiten gaituena. Oskorri baino zertxo bait geroago, Santurtzin, folkaren eremutik urrun, beste talde bat sortu zen, Zarama taldea. Punk doinu basati eta gordinekin, euskara gazteria alternatiboaren eskura jarri zuten. Eta oraindik ere, geure kantutegian bizirik dauden kantuak sortu zituzten. Norbaiteke igual gaur egun pensa dezake beste gauza bat, baina garai hartan gaur esango nukenik gaur egun baino gehiago euskara modan zegoen, nolabait. Ez hitz egiteko orduan igual, kalean esen horren beste entzuten, gaur entzuten den bezala, baina bai aldarrikapen modura. Da, bueno, gure giro nahiko politikoa zan, eta gure giroan euskara zegoen feminismoarekin batera, edo gaztetxen aldeko borrokarekin batera, multzo batetan, nolabait. Eta, bueno, gure inguruan bazegoen adibidez rock and rollarekiko zaletasuna eta euskal musikarekiko zaletasuna bai. Orduan, gu oso zabalak ginen, jaten ginen Brakaman ikustera, eta gero jaten ginen Benito eta Mikel eta besteak ikustera, ezta? Bueno, bazegoen euskaldunik eta hori, baina nire horatzen naiz adibidez aekan nengoela. Argitaratu zen artikulu bat, Bilboko euskaldunak elkarrekin egoteko nola konpongintezkeetan. Eta artikulu horretan esaten zen, igual, zazpiretan, ostiral guztietan, geratzea, Deustoko taberna batetan, eta horrela euskaldun asko izango ginateke, eta hori, horrela genbilen. Eta, bueno, egia esan garai hartan ikasten nengoen. Gaur egun ere, ikasten ari naiz, nolabait, ez? Beti galdetzen nabil, Zaramaren erdian, hemendik nola ateratu. Nola geratzen den euskara rock and rollarekin, niri beti gustatu zait. Eta gaur egun adibidez berri txarrak entzuten dudanean edo horrelakoak, niretzat oso enkaje hona dako, ezta? Eta, ez dakit, ziraragarria da, ez? Entzutea hori euskeraz, beti iruditu zait.
Jose Angel Irigarai eta Josu Zabala izan ziren kafe antzokiko programazioaren lehen hildoak marraztu zituztenak. Eta antzokiari zegokion aniztasuna emanez, segituan lortu zuten aretoa munduko onenen pare jartzea. Hasieran asmatu izana, hilala bizikoa izan zen gerora etorriko zenari begira. Zango nuke, intuizioz, denok bat baginto zela ona, hirigunera etorrita, seguruenik eklektiko jokatu beharra zegoela. Eta hori importantea iruditzen zait. Kafe antzokiak neuzez jakin izan du, eklektiko jokatzen, ez? Osa, joka zezaken folkloriko, baina ez, jokatu zuen eklektiko. Eta gainera, zango nuke, hitz joku honekin jarraituta, folkloriko jokatzen baldin baduzu, nekez izango zara eklektiko. Baina, ordea, benetan eklektikoa baldin bazara, izan zaitezke baita folklorikoa ere. Eta eklektikotasunaren barruan denetarik sartzen delako. Alde batetik rockeroak, beste alde batetik euskaldunak, erdaldunak, folklorikoak, ez dakit, punkeroak. Ustut, zegoenarekin konparatuz, jauzi ederra izan zen. Hemen filosofia zan guztien etxea izatea. Hemen pertsona guztiek auki beharko lukete bere momentua. Berdin punkia, zein klasiko, zein edo zer. Sentimendu edo estiloaren aldekoa izan. Eta importantea da hori ezala izan ekonomian oinarritutako erabaki bat. Jo dezagun palo guztietara eta ber, zer ataratzen da. Hemen hau zan filosofiatik hartutako erabaki bat. Guztien etxea izan behar zalako, eta programazio sailean oso ondo ulertu behar zan kontu hau, ezinbestekoa zalako, bestelan proiektu honek ez zuen zentzurik izango. Batetik da, euskaldunok beti gabiltza geure zilborrari begira zoritxarrez. Eta nahi genduen beste Bilboekin ponezio sakona izatea. Eta jarrera bat egon da, ere bakarrena, edo ardeldunena Bilbon, oso dugatu gara harrituta, oso positiboa. Koño, euskalduna dira eta behira zelako aportazioa eta zelan onartzen gaituzten. Era mundua da, erak egiten dute eran ekintza guztik, baina laber, aportazioa da izugarria. Hasieran igual horiek nahi zuten, igual egitaldiak danak euskaldunagoak izatea eta hori, baina, klaro, ez zegoen Bilbo baten ez zegoen hau ezelako egoitza bat ekartzeko Maceo Parker bat, ez? Zegoen La Casilla, beti oso soinu txarra izan dela, bezaldetik, edo gero gaueko oso txikia zala, ez? Eta hori, areto, tamaino honetako areto bat zegoen eta azkenik lortu zuten. Eta zer gertatu zen, hori, horiek izan nahi zuten igual euskaldunetzako topakune bat montatzea eta lortu zuten hori baino askoz gehiago. Martzianoak bezala kalean galdurik ibiltzen, 34 gradu ta izerditan blaen. Erbioi ertzetatik Santurtzitik Bilbora non ibiltzen ziren. Lehengo sardinerak inork ez daki nondik irten den arrantzaz. Tabernaz taberna, bendo barato, goizean ta gauez mucho barato.
Antzokiak euskararentzat erakusleioa izan nahi zuen, bilgune eta plaza. Eta areto soil dirudien honek ongi daki bere zeregina primeran bete duela. Baina nahi horretan, beste 11 gauza lortu ditu. Besteak beste, musikaren munduan bidea egin nahi zuten talde askorentzat lehen aukera bat. Programatzaile bezala hasi nintzen nik Jose Angelekin, eta bidea oso ondo markatuta zegoen, oso klaru markatuta zegoen. Hau izan behar zen euskal musikarako templu bat. Hortan ez daukat beldurrik handiki agertzeko. Europa mailan dagoen aretorik onenetariko bat, programazioari begiratuta. Parisera zoazela, Londresera, Berlin, hartu hango areto famatuetan izaten diren egutegiak hartu gurea. Esan genezake, hangoek ez digutela enbidiarik, esango nuke, ez da alde horretatik. Jenteak badaki, musikaren biznis hontan dabilen jenteak, nun nahi, badaki zer dagoen Bilbon. Euskal Herrien hemengoa bazara nik uste Kafe Antzokin jotzea da lo más. Bai, hasik eran igual super urduri. Super urduri. Claro, hemen, eta onja zenbat bider jo egulon. Onja, claro, hemen danak ezagunek eta... Lau edo bost jo ditugu, osake ja... Hemen ja etxan egotel ez da. Ni behintzat nire esperientzia da jotzen nik, eukieten soinuik oberena izan dela, ez? Euskal Herrian leku desente daude jotzeko, gaztetxeak, lokalak, eta ni beti burrukan, edozein musikariri galdetzen barezu beti burrukan, soinuakin, eta ez nahiz ondo haitzen, eta nire ustez Kafe Antzokia eta beste Kafe Antzokiak baita ere, soinurik oberena, eskenatokia oso gustora egoten eskenatokian, espazioa dena, niretzat nire leku favoritona dela ezatia da kafe. Eta forma bera, behin sartzen zarenean, dakan forma, eszenatokia eta eskailerak eta ezagit politxa da, berezia da bai. Batzuentzat badakit bihurtzen dela erdi helburua. Diskoa kaleratu eta Kafe Antzokia bezalako lekuetan jotzea. Ez da berdina plaza batean jotzea, uzaudela orgoian eta jendea dagoela nahiko urrun, edo Kafe Antzoki edo gaztetxe batean jotzeak eta hor dakazula jendea nahiko hurbil. Zenbait pertsona bagian animatzen dira bizkadaio eta eskailera batzuk igotzen dituzte, hor daude, nahi eta ezin, baino bai eskertzen da, gertutasuna beti eskertzen da. Se ha convertido en el segundo escenario que más veces he pisado. El primero es Anaitasuna con 17 veces, ¿no? Y luego el Antzoki, que está alrededor, o si no pasado por poco, de las 10. El Antzoki, pues ir ahí es fundamental, ¿no? Usteot, hemendik pasatu diren musikari gehienak enamoratu direla lekuarekin, eta hortik segurazki lekuaren arrakasta. Eta bestetik, nik esango nuke, 20 urtetan azkenian kontzertu guzti horiek eta uzten dutela zerbait berezia. Askok esaten dute, antzokiek badutela bizirik daudela, antzokiak berak, fisikoki. Eta orduan esango nuke Kafe Antzokiak ere baduela izate berezi bat eta orduan airean dagoen zerbait. Eta hori transmititzen da. Hemendik talde pilo bat pasatu da, Euskal Herriko talde esanguratsu guztiak pasatu dira hemetik. Ikusi dugu hasi berriak izan diren asko eta hemen hasierako kontzertuetan nola oso publiko gutxi ekartzen zutela.
Eta handik eta urte betera edo urte bitara berriro bueltatu eta publiko gehiago erakartzen zutenak eta gero batzuk bete eta errebentau egin dabe lokale hau publikoarekin. Bizitzaren amaiera zugar itotzea itzazoa zure garretan itotzearen berdurrez itzazoa zure parete zuria porto nahi ez maitatzen gorrotatzen zaitut zuzara itzazoa. Apostu asko egin dugu, jende askoren alde eta gutxi batzuek lortu dute arrakasta, ondo da. Horretan parte txiki bat izatea, oso pozgarria da. Leku askotatik etortzen zen jendea, eredu bila eta esan bezala, egin genezake olako zerbait Baionan, bakizu? Eta, orduan sentitzen ginen pixka bat, munduaren zentrua sentitzen ginen. Goizean goizik egitzen nahi. Kafe Antzokiko holtza toki gutiziatua da musikari asko eta askorentzat. Hantxe jo eta hantxe konbentzitu nahiko lukete publikoa. Handik, euren musika Euskal Herrira eta mundura zabaldu ahal izateko. Gutxi batzuk ordea, hainbestetan izan dira bertan, kasik etxeko txapinetan ibiltzen baitira. Horietako bat, Eskixu eta Gatibu taldetako Alex Sardui dugu. Ezagun zarazu, Antzokian, Alex, zenbat urte dute dira lehendabiziko kontzertua jo zenuela? Eskixuaz... Eskixurekin joko zenuen, noski lehendabizikoa? Ez dokotak orduen, bai izango dire 8-9 urte igual. Beraz, horren beste kontzertu dira Antzokien bertan emanak, zen lehenengoa ere ez dugula akuratzen. Ez, hombre, Antzokizeko beti dugu bere puntu espeziala, ez da, kontzertuetan eta... Eskubero zabalez bezarkatzen zaitut, baite zaitudala ulertut, ondo bakizu. Zuek badaukazu gaitasuna kapazitatea Antzokia ere lepo betetzekoa. Ze sentitzen du batek horrelako momentuetan? Ze bizi da hor estenatoki goian? Apurbetan gure birikitzek dire, Bilbon, Euskerien guni izan da beti, eta hor doien jenti eta zu ikusten datoren jenti dator parte hartzera eta zu gazen bat egera ez da, horren gehitu egin da, horrek sentimendu guztize, bigustu egin. Zuek musikarekin hasi zinetenean Eskixuren garaian eta Bilbo handian musikaren panorama zein zen? Tabernak musiki asko zaintze bien, rock and roll asko entzuten zen, eta bertoko musiki asko jarratzen zen, ez da. Antzokiz izan igual, hori batu imana, Bilboke beren parte sarrien eukiban, harimie beti euki dago eta beti euki dago euskalduntasun hori, eta bertoko talderik asko egiak egin horretan banan, bai. Zeman dio Antzokiak Bilbori adibidez? Arnazie, sobre todo Bilbori banek nirek izango neke Bilboko euskalduneri eta Bilboko euskeri. Non oso harime bat, gorpuz bet eta plan bat egizu Bilborako guazen zeus izartzen, nun gehatzen gara, Antzoki dezu, ez? Zeman dio Antzokiak adibidez euskal musikari? Antzokiak hasite, beste sala batzuk, beste antzoki batzuk zabaltzen joan dire, eta esango neke Antzokiak hasite, euskaldunek adibidea hartu dugule, zelan geusek enleg esan, edo zelan betzete euskal talgintzako ze komeni da, ez da. Zelako lekuek behar diren, gure musiki eskaintzeko eta euskal musiki eta euskal kulturia apurbet, bizi mantentzeko, ez da. Zein da orainik ere zuei kontzertuetan eta gehien eskatzen dizueten kantu hori? Nire esango neke arkondari gara. Arkondaria, jentik guztokoa dago, lehenengo singela izan da. Guztot, hoxi dala, ez?
Bueno, azuek alaskatuta, Gatiburen eskutik, Musturrek sartun da. Da solo moduen jarriko gara, da probatu genuen estizen, Musturrek sartu be, solo moduen jarriko gara. Izateko jaio gara, eta gure existentziak arduratzen gaitu. Baina borroka guztiek ez lukete zentzurik, tarteka gauza guztiak ahaztu eta festaz gozatzen jakingo ez bagenu. Eta Bilbon izan den orok badaki, kafe antzokia horretarako gune ere izan dela. Ongi pasatzeko musika hautatzea ere etzen edonolako erronka. Eta horretarako, kafe antzokiak Bilboko Cancer Moon talde mitikoko Josetxo Anituaren gana jo zuen. Gau gogoangarriak eskaini zizkion Anituak antzokiari 2008an zendu zen arte. Josetxo Anitua gogoan dugu, eta Josetxo Anituaren bitartez egin zen eredu bat, musika, gabaz eta euskal musika integratua izatea. Nolabait normalidadez bizitzea eta gau giroa euskeraz eta euskal musika entzuten ere egin ahal izatea. Gora ezagun gure Josetxo Anitua, disjokeia, nola protagonizatu zuen, musika mailan eta urte haiek esango nuke, argi eta garbi. Oso DJ ona zan, orain esaten den bezala oso ondo irakurtzen zuen giroa eta ze ipini behar zan, da hori. Ikusten zenuen bazetorrela Josetxo, gaueko 11etan, artean antzokia lasai zegoela, zan momentu bat superkula nire ustez. Josetxo azten zanean musika jartzen 11:30 aldera, jente gutxi, baina oso giro ez dakit nola zan. Oso giro magikoa, sofistikatua, jatorra, dana batera. Aurreko astean, amaitu nun Bilboko kafe antzokian, bai, Bilbotik ibili ginen eta azkenen hor amaitu genuen. Egongo dira testiguak gainera, nik etxe hau askotan itxi izan dut taberna hau. Bai, onge hemen nahiko ez da. Bai, serioak, parranda, serioak hemen, Musikaldetik ongi pasa genuen ze pixka denetari jarri zuten, bai, euskal kantak, pixkat patxangeoa, eta niri denetarik entzutea gustatzen zait, batez ere parranda hau batean, eta parranda politia bota genuen, bertan. Askotan izan da azken portua, nola baitez. Eta orain nola dengo gara eta, uste dute antzokia oraindik zabalik dagoela. Antzokian egon denak badaki zer den lagunen eskuetan egotea. Badaki zer den instant batez, lotxa eta beldurra galtzea. Izan ere, kafe antzokia giza marea bat da. Batzuetan oldartzen dena. Ai, kafe antzokia. Musika eta bizitza uztartzen dituen gune bitxi hori. Irudiotan ikusten duzuen dantzari hau oso ezaguna da kafe antzokiko maizterrentzako. Askok kanpotarra zela uste zuten, ez baitzuen dantza egiteaz aparte inorekin hitz egiteko usadioa. Dantza eta dantza zen bere lelo bakarra. Fred Asterren tankerako akrobata hau ordea Getxoztarra zen, eta Mikel Alaba zuen izena. Kafe antzokiko pista sutan jarri zuen, harik eta 2010an zendu zen arte. Famatua bihurtu zen, Kriston pareko showak montatzeagatik hemen, ez? Garai baten beti zegoen, agertzen bat zinen emetik ikusten zendun nahi eta nahi ez. ¿Tú cuándo empezaste a bailar, Mikel? Pues igual empecé a bailar prácticamente desde crío, pero igual llevo 25 años, divirtiéndome de esa manera. Oso originala, zeukan kutsu bat igual dantza raperoarekin, baina gero berak ere gehitzen zion bere puntua, ez? Eta zan oso akrobatikoa, bakizu.
as the wind blows to the east from the west. Inurrien lana egin du urteotan kafe antzokiak, lan saiatua eta astuna. Ez da erraza bere buruari jarri zizkion helburuak betetzea. For I'm lonely, alone in a box of stone. Izan ere, kafe antzokiak bere buruari jarri zizkion horiek, ez ote dira euskalgintza guztiak historikoki izan dituen helburuen parekoa? Alone in a box of my own. Bete ditu kafe antzokiak duela 20 urte bere buruari jarri zizkion erronkak? Bere buruari jarri zizkion erronkak betetzen dabil. Hau da, egindako lanarekin pozik gaude, badakigu hala ere noski gure helburuak, hau da, gure helburuak balin badira eta ziren eta dira euskal kultura eta euskera Bilbon eta Euskal Herrian zabaltzea, oraindik ere lan asko dagoela egiteke, ez? Orduan, badago mundu bat, oraindik ere, eta zentzu horretan pozik, noski, egin dugunarekin, baino badakigu ez gara autokonplazienteak eta badakigu oraindik ere asko dagoela egiteko. Egin duen ekarpena, leku finko bat izatea gauzak garatzeko, eta isla izateko. Azkenean jende euskalduna biltzeko leku bat, orain dela urte asko behar zana eta gido polita sortzen dan. Bueno, bai, importantea da Bilborako, dire gauza bereziak ikusten dizanak edo entzun dizanak bertan. Bilbon, azken finean ez da leku askotan ez da egiten euskeraz. Orduan, badau. Hori, kulturaldetik, baina batez be euskararen kulturaldetik. Niretzako olako lekuak gehiago egon litzakez. Lehengo referentzia da, zan, eta handino da. Kalderapeko noan egiten dut. Neurri handi batean nik uste dut euskarak errespetua irabazi duela horrelako ekimenen kontura. Hori ez da txantxa. Zango nuke baita erakutsi dugula kapazidade bat, harreman zintzoak egiteko edonorekin, egia da, hona datozen guztiak ez dirala euskaldunak, eta erdaldun askoi ere leku hau gustatzen zaiela, bere parrandak, bere kontzertuak eta bere gauzak ikusteko, eta ikuste harreman oso naturala sortu egin dagoela eta horrelakoak izan behar direla urratsak. Komunitate bien horien artean elkar bizitza hobetzeko. Egongo dira oztopoak amendik, egongo dira legetik, egongo dira imperiotik, egongo dira amaren semetik, egongo dira jente bat ezagen dana, zaten duena, realista izan zaitzen. Hemen realista izatea eta normala izatea da, erderaz bizitzea. Eta egun nahi dugu, normal idea hori, guretzat dana, anormala, eta gaina historiaren ondorioz izan dana, hizkuntza ordezkatze prozesu bat, herri ordezkatze prozesu bat, eta harima ordezkatze prozesu bat, ordezkatze horri buelte emotea. Festaren oihartzuna oraindik entzuten denean, antzokiaren kortinak isten diren tenorean, beti izaten da barrura begiratzeko unetxo bat. Zer egin dugun, zer egiten dugun, eta batez ere, zer egingo dugun deliberatzeko. Horretarako, doinu jakin bat izan du azken 20 urte luzeotan, kafe antzokiak. Zer dela eta zenbat gera kantua antzokia izen demakoitza? Gure kultur elkartearen izena berbera da, ez? Zenbat gara, eta kanta horretatik hartu zen. Hau da, kantari berari lotzen zaio, Teo Etxaburuk eta hainbat lankidek, baina Teo Etxaburuk sortu zuten zenbat gara elkartea, eta horretatik jarri zitzaion izena. Garai hartan beste hizkuntza borroka politiko-sozial bat zegoen ondino indarrean. Horrak gorea zen, hor ibili gara. Ibili gara urte askotan. Honenak emoten. Eta ez gaitu baita. Gaitu, amendik aurrera, zerotik sortu gure izatea, norberandik hasita eta gure herria. Beti txaiari kulpa, beti handi, beti hango, beti danak, ez guazen egitea. Orduan zenbat gera da, zeo zalan ezateko guretzat, amaitu da garai bat, mentalki, eta azten da, hasi zeure burutik, eta guazen bizitzera. Guazen bizitza aldarrikatzea, eta guazen aukerak emotea gure jenteari. Kantu hori, talde pertsona multzo honentzako oso berezia izan da. Eta eutsi zaio,
ohitura horri 20 urte hauetan. Eta hortara noa lehen eklektiko folkloriko esan dudanean, eza? Batek pentsa lezake, kotxo, ez da munduko kanturik modernoena edo munduko kanturik coolena, hori iruditzen zait, hori badela Kafe Antzokian lortu zena. Jendeari ondo iruditzea, ez? Jendeak ulertzea, hori guztia. Entzun, mile bider, kantatu ere bai. Eta askotan entzun dut, baina kanta gutxi. Egingo dugu, hori abestiet mundu guztietaki. Horrek asisten da betita. Hori abestia da Cruz de Raya. Da, jentik argiteko garera, da, hori sistemi beti existitu izin da tabernatan, ez? Abesti bat sonen da benen, tabernen sarratute da, ez da. Eta bai, hartu izan, zenbat gara, entzun dugu, bat baino gehiago, bai. Zenbat gara. Lau bat, hiru, bost, zazpi. Zenbat gera. Lau bat, hiru, bost, zazpi. Zer egin dugu ezerrez. Zer egiten dugu. Alkarjo. Zer egingo dugu. Alkaril. Gure asmoak, esperantzak. Herria, askatasuna. Justizia, bakea. Egia, maitasuna. Mitoak, itzutzak. Zenbat gara. Laun bat. Hiru, bost, zazpi. Zenbat gera. Lau bat, hiru, bost, zazpi. Zer egin dugu. Ezerrez. Zer egiten dugu. Alkario, zer egingo dugu. Alkarril. Zer egingo dugu. Alkaril. Hori ez. Hori ez. Hori ez. Hori ez. Hori ez.